Arratsaldeon berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, astear da Euskola Beligako jardunaldi berri bat, 5. kasu honetan, gogoratu Donostiarra 43rekin lider, 42 Urdaibai, 41ekin Orio eta Hondarribia, sailkapenaren behekaldean Santurtzi Lekitzarra Ares, eta azken bi tokitan Ondarroa eta Kabo. Eta astear da, lehenengo txanda, sailkapeneko azken laurekin, apalenekin, lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Ares, hirugarrenetik Kabo, laugarrenetik Lekitzarra. Horre ere, ez da bakiro, Lau puntutan, Mikel, 5 ontzi. Santurtzi 8. Kabo 12. Aurtengo ligak, goiti bero eta betikan kiskaltzen infernuaren atarian. Begira olatu, ia trabez hartzen da, lehen esan duguna. Denek entzun ez badute, normalean baino ekialdeagotik. Ia trabez, une honetan. Kiskaltzen hemen danak, zaleak ere, bai, hemen Orioko barran bildutakoak eta. Bai, geu ere, bero ere. Ezin gara kexatu, aterpe txiki bat badugu, baina... Aizetxo pixkat ere bada. Bero, bai. Bandera txuria goian. Semaforoa keinukari. Gorria da, gorria dago semaforoa. Arazoren bat ikusi dute epaileek. Bandera txuria jetxi eta semaforoak kolore pakarra du orain, gorriaren. Beraz, berriro egokitu, gauzak zuzendu, lehorretik, berriro bandera txuria. Semaforoa oraindik gorri. Oentxe. Bai! Ona. Keinukari jarri gabe, gorritik berdera pasada tida batean. Begira Kabo nora doan, Mikel, nabarmen 4. kalearen bila. Ea ora. Eta lehen aipatu dugu, hortik tiroa bezala ari direla ateratzen, korronteagatik. Eta lehen bagen nuen susmo hori, eta Euskotren ligako txandan, bai iztatu egin da. Handik, 3. 4. kaletik oso azkar joan dira. 3. kaletik Kabo da, 4. kaletik Lekitzarra, ea zer gertatzen den. Baina Kabok irteran pixka bat iztirurrera. Bueno, guazen aurkezpenetara eta ondarrotarrei dagokienez, aldaketak ez besteak beste bi gizon garrantzitsu lesionaturik dituelako, Xabi Zabala alde batetik eta Aitzolelu bestetik, baina zerbaiten bila postu dantza txiki bat egin du. Hori da Iker Aizmendi eta Iñaki Goikoetxeak Baborrean 3. eta 5. tostak trukatu dituzte, urrenez urren, baina Iñaki Errazti aldaketak gutxi eginez. Hemen berriz, Ares estriborra, betiko edo pasaden asteko aldaketarik ez, Antonio Tejero sartu da Teijeiro barka, aurrekalari lanetan, Bernardo Maiz, beste ohiko bat espaldatik, eta Andres Peña, 5. tosta estriborrean. Bueno, eta Kabon, albistea ontzi berria klubean utzi dutela, eta Zarrarekin etorri direla, besteak beste, aurreko asteburuan, azkenak izan zirelako, Koruñan. Hori da, eta beno, Kaboren olabaitea malauka ikusita, bizkarrezurra mantendu egin du, behar bada, Daniel Abuin, gaur anketik jarri du, Bou eta Lehorrean utzita, eta bestetik Manuel Kaneda, 5. tosta Baborretik, estriborrera karri du. Han Lekitzarra 4. kale horretatik, Lekitzarren artean, aipagarria, Aritze Murphy gaztea barruan dela gaur, Bai jauna, Miguel, 3. tosta, Baborrean, Patxi Bilbao, pasaden igandean bete zuen zeran, hortxe, lantokian, nola baita izateko, eta Aitor Etxebarria ere sartu daba, 5. tosta, estriborrean. Ara, Lekitzarraren branka, nola ari zeiguna sartzen. Eta 2. minutura ikusentzuleok eta Ibon, eta begira GPS-ak ze markatzen dugu. Era bateko berdintasun. Nei gaur, aukeran jarri ezkero, orain ere dagoen moduan, 3. kalea aukeratu. Gero margen piko bat ematen, eta neiko dutena, lehenbiziko. Kotxea, garbi entzuten dut. Aurraskado da, Areseko. 1, 2, va! 1, 2, ahora! Hor Larrinaga. Begira, 3 patroiak trampaldora igota, 3 trampaldoan, gaurko giroarekin. Feliz Duarte ere hortxe ikusi dugu, ikusi non kokatu diren ontziak, 4. kaleruntz, nola joan den Kabo, egia esan Oriok, alako erakustaldia eman da emakumeen lehian,
beste entzat ere, nolabait etxeko trainirua izan da gainera, hemen duen ezagutzarekin, nabarmenki azaldu du, hori izan behar dela joera, ez? Donostiarra ere, zukutzeko gaurko baldintzak. Donostiarra ere oso azkar joan da laugarrenetik, eta lau traineruak, batez ere lehenbiziko eta bigarren kaletik, Ondarroa eta Ares, bueno, hortxe, estropa eremuaren herrialdera, korrontea bilatzera. Asko dago jokoan, gogora ezazue, nolabait lau handien atzetik gero Getaria dela 5.29-rekin, Kaikuko 24 sailkapenean, Zierbenak 23, espero genuen mailatik behera Zierbena, eta gero, 8. postutik atzera, Santurtzi eta Lekitxarra 16-rekin, Areseka 13, Ondarroa eta Kabo 12. Hau da, 5 klub hauetan erabaki behar da jetxiera. Bai zuzenean eta baita zein joango den playoffera. Eta hau, bete-betean dago lehia hau eta puntuak urrezkoak izango dira estropada guztietan. Urrezkoak dira, Mikel, eta hor bada nola baita esateko, respetosoarekin beste liga bat, eta hor, 5 puntu, dantza handia ikusiko dugu, lehenbizikotik 5 garrantzara, dantza ikiragarri ikusiko dugu. Aurrera goia, zarri argi! Bai, aurrera goia ez dio, Ikiterrak. Baina Ondarroa buruan. Sei eskaitzen buka! Ondarroaren lehen luze honek meritu handia du, nondik ari diren kontuan hartuta. Ze kaletatik ari diren kontuan hartuta. Sei eskaitzen! Buka bat! Eta gaur aparteko kideo zikoinik ez dago, baina Nade eta Agirrek Sarari 2 aldiz aipatu dio zikina hitza. Ikusi dugu eta entzun dugu, Iñaki Goiketxea, hemen Larrinaga Ondarrutarra. Arranka, Ziaboga, arranka! Gainean dute balitza. Bai. Gainean dute, abiadura pixka bat hartu behar da ongi iristeko. Oraintxe joko dute, Ea ba. Ondarrutarra, Txarostegi. Ondarroa eta Lekeitio ematen du, pixka bat aurretik direla. Ondarroa aurretik. Ondarru 5-0-2. Ez dakit ez ote den pasa Ondarru, Aresi 5-0-3, Lekitxarrari 5-0-4. Aresek Ziaboga oso ona nire ustez. Kaborentzat 5-0-5. Ea maniobra ostean. Ares eta Ondarroa buruan, segundu batera Lekitxarra, Kabo 2 segundoko atzerapenarekin. Aresek eman du. Balizei keragarri ondo hartu du. Raskadok eta une honetan estropadaren buruan jarri da. Ondarroa eta Ares. Burrukalatza dago. Bueno, eta berba da unea aprobetxatu behar dugu Ibon, traineru berriei buruz, berriak eta zaharrak, azken 40 urte hauetan ikazeta eta Fontaren garaia eta bukatu zer eskeroztik, danak Amilibiaren ontzia dira, eta txapelak kendu behar da, ontzigila berak izan duen garapenarekin, ez da? Eta hala eta guztiz ere, azken urte hauetan ateratako bere modelorik onena edo, berriena, ez da baidarako bidez garbia ekarri du traineru horrek, hain zuzen, hainbat klub garrantzitsuk, probatu eta gero apalean lagadutelako. Eta orain ere gertatu da, denboraldi honetan ere bai, Urdaibei berak, ez? Lehenengo 2 egunetan erabili, eta gero Galiziara Zaharrarekin joan eta irabazi. Eta alderantziz, badira beste klub batzuk, horren beste izena, ez dutenak, ontzi horrekin ari direnak denboraldi ederra egiten. Adibidez, Getaria Amilibiaren modelo berri xamarrarekin bintzat, esango dugu. Elkargu bakoitzak gero, entrenatzaileek eta eskatzen diotelako ontzigilari hau aldatu mesedez, edo hau nahi ginuke edo era hontan, baina orotara ikusita, ez? Eta beste kluba ontzi berriarekin ari dena Ares da. Eta Ares zalaparta hundirik gabe, joan zen urtean demoraldi ederra egindako Arraun elkartea da, eta mailari uste baino hobeto eutsi ziona hain zuzen. Hori da, eta entrenatzaileek gehienek, gero traineru berria apalean utzitakoek diotena da, abiadura punta traineru honek, beste baino azkarrago edo bat duela, baina nola baitere exigenteago dela eta arraunlariari asko eskatzen diogula, ez da? Getariako Larrañagak adibidez, esan zuen, ni heldu nintzenean klubera ontzia bazegoen eta balantza erabiltzen du bere azalpenetan, berrian plazaratutako artikuloa, hori jotar batek idatzea gaina, Urbañanos Iribar gazteak, eta hortikan badago soka oso luzea, eta hau ez da momentua eztabaida horretarako, baina bai eztabaida hori jarraitu behar dugu, horrek zeresana ekarriko duelako. Besteak beste, Kabo da Cruzek, aurten Arraun elkarte berria estreinatu eta fitxajeak eginda, ekarrita Bekaldetik, Galiziako hegoaldetik mutil batzuk, Meiratik eta bar,
eta bapatean zelkapeneko zuloan ikusten dugu, eta ontzi berriarekin. Eta haiek ere zer erabaki, eta gaur ontzi berri hori etxean ustea, eta zaharrarekin etortzen. Zaharra ere amilibiak eginikoa, Hori da. eta neurritan eta ia parekoa dela berdina. Baina, bueno, egiteko eran, eta badaude aldaketa batzuk, eta dirudienez, ontzi honek beste exigentzia maila badauka, eta prestatzaile berak, teknikariak, Amilibia Joritzek, esan du, lehengo ontziko neurriekin, ezin dela ontzi hau erabili. Hortik, asmatu egin behar, entrenatzaileek eta asmatu egin behar. dela. Bueno, gai luzea da, Eurek eta galdetzea behintzat dagoen eztabaida hau, azaldu nahi genuen, ez? Eta, bueno, hemen orain uretan ikusi behar da zein den azkarren. Hemen estropada dago, eta patroiak zu bizian datoz. Hemen Larrinaga. Bueno, GPS-en datu sorta momentu batez galdua dugu, baina ikusten dugu kabo dela lauretan pixka bat atzeratuena, eta lehen kaletik ematen du luze honetan berriro errentatxo hartu duela Ondarroa. Nik esan behar behanu, begira nola sartzen den olatua Mikel, ia trabez, olatu handirik ez, hor metro erdi baino gehiago ere badago, sarrerakoan metro erdi inguru izan dugu, bataz bestekoa ekarri aldearekin, nik hemen metroko olatuak badira, balizakune honetan. Azkenengo 100 metro, 150 metrotan. Ondarroa buruan izango da, Bai, nik esango nuke ontzi erdi bat behintzat badakarrela. Eta orain olatu begira, hortxean ka olatu hori. Gaina oso olatu azkarra dira, periodo oso txikiarekin, 4,4 segundo markatzen dizkigu hemen gure buia. Begira Aresek, hortxe olatu motz hori, abiadura puntu eman dio Aresi. Bai, eta Ondarroa ere ari da saiatzen, Kabo geratu da, Kabo ontzi bateko atzerapenarekin doa, lan erdita. Ondarroa aurretik sartzen. Ondarroa ia traineru bateko errentarekin, eta Ares bigarren. Ja, hortxe lepitarrak hain gainean. Utzi! 10 eta 12, Ondarrotarrentzat, 3 segundu gehiago Aresen, Laura Lekitxara, Ziaboga ona, Kabo orain atzetik. Ondarroak. 10 eta 12 Ondarroa, 10 eta 15 Aresek. Lekitxarak 10 eta 16, Kabok 10 eta 18 maniobra ostean, traineru bat Ondarrotarrek Areseko. Lehenbiziko balizan ez bezala, iruditzen zait, Larrinaga eta Arostegik eta kuadrilla eskifai osoan oski, asmatu egin duela, eta orain buruan jartzen. Ea orain, brankaz nola konpontzen du. Mikel, eta beste kontua, itxas gora, zazpiterritan izango da. Marea bizitan gabiltza. 85. Hori da, koefizientea bizia. Indarra galtzen joango zaigu, korrontea, eta alde horretatik ez zait iruditzen gaur banderak, azkeneko txandatik ospa egingo duenik. Maila gehiago dutelako eta giroa ere osatu egingo delako. Baina, korrontea bada eta korrontea berriro esango du. Doa, Oriotik zaraut aldera, ekialdetik mende banderat, eta indar gehiagorekin, 3. eta 4. Bai, eta gero beste datu bat ere bai, estropada eremua, hemen Orioko barrak kokatzen baldin bazarete, ikusentzuleok, ingurua ezagutzen duzunentzat. Hasierako ediziotan gehiago, Moilarri aldera zen, eta orain erreferentzia, Moilarriko arkaitza baino gehiago, Getariako arratoia izango genuke urrutira begiratuta, ez? Nolabait istriborrera pixka bat zabalduta. Hemen patroiak mutinekin burrukan, hor Goikotxa xagua, ¡Este barruko ulantze! ¡Ondarroa espalete! ¡Segi! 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 ¡Ez galdu dinamiko! ¡Segi! ¡Narbitatzera! ¡Segi! ¡Sei mutila gau! ¡Arranka iruaz aurrera loita! Marreko askatu, Zer den, Xagua izan ez Ondarroa egingoaz, Tarraskado Lekitarra egingoaz. ¡Una para de arriba! ¡La agilidad! Asko dago jokoan, eta patroiak hori kudeatu behar dut, alik eta modurik egokien. Kabo ere, ez da atzean geratu, Ez, errekuperatu egin. Bai. Eta epaile ikusten dut bandera hartuta. Eskuan bandera zuri hartuta ikusten dut. 3. eta 4. Baina tartea badago, urrutira begiratzen baldin badugu Ibon, horren ditartea badago. Baina hor tartea bai, baina ez da ere hortxe joan dadila, Hor joan beharra du, hori da bere bete beharra, ez da? Nondi doa zen ikusten nuke guztela.
ez dago zalapartarik, ez dago tentsiorik, epaile erne bai. Pasara gaitxan! Ben, Goikotxea segua. Muka! Hemen diferentzia berriro, Ondarroa lekitxarari bat. Daraz eta Kabori bi segundutan. Segunduan, lau ontzi. Urka izugarria dugu, jaun Andreok. Ea ba. Hirugarren da laugarren kalean hor, zupiska bat bada, dirudienez, Kabo eta lekitxarraren artean. Hasieran ere joera hori hartu du, Kabok. Pentsatu du Orioko neskek egin dute, ongi moldatu dira, banoa ni ere, badezpadan eta... Lehenbiziko luzean barka lau ontziek ere, lehenbiziko eta bigarren kaletik batez ere Ondarroak eta Aresek horixe bilatu dute, segundutan ditugu dena. Ongi epailea, ongi kokatua. Bai. Futbolean bezala Hori da. enbagara zurik egin gabe, baina badezpare inguruan eta gainean egon dadila. Batzutan bandera astindu gabe ere, mezu nabarmen bat zabaltzen du epailea. Alegia. Gaur adibidez. Eizue, hemen txenago, Ez pentsa bestaldera begian aragoela. Hemen, zuen lana jarraitzen. Mezua hori eta besteak gogoan izango duzu, Donostiako estropadan, Mikel Kaikuri, uste izan zela, Iturrate jauna, epaile lanetan ari zen. Bandera nola atera zuen eta iruditzen zait urte osorako abisu moduko bat izan zela. Gainean egongo gara. Segundo batean lau traineruak, Kabo urrutiago ibili da. Berriro ere baiestatzen, Kanporantz, Zarautzalderantz, hirugarren eta laugarren kaletik, azkarrago doaz. Berreunda berrogeita mar metro. Laurrankak, gara, laurrankak. Ikaragarria, olimpiaren estropada hau irudia, laurrankak, Lepoa bezala luzatuz, Otorea. Zubietako zaldizelaian, azkenengo metro horietan, ez da? Luza. Hori da, Erezugarekin konparatzen duenik ere ezagutzen du, baina dotorea, Mikel, Ikaragarria. Alegia, arraunak entregatzen direnean nola egiten duen, eta horregatik esaten dute askotan ez errebotatzeko, goran lasai etortzeko, nola baite segide emateko aurre horri. Bueno, ba, 1 metro eta hor dira. Kanpo kaldean balizak hor dira eta zale batzuk ere bai, bertatik bertara estropada jarraitzeko. Azken ziabogaren garaia. Honekin asmatu beharra dago, Ibon? Bai. Barkaezik esango litzateke hemen orain, ez asmatzea, aurrekalariak, lekitxarra horretik. Kabo bigarren, ara, irauli egin da egoera. Ondarrotarrak azkena sartu dira, Lekitxarrak eta Ares, ondo, Ateratzen, segundo batean, Laura. Danak hortxe. 15 eta 40 lekitxarrarentzat harturikoa, Aresentzat eta Kaborentzat 15 eta 42, Ondarrutarrentzat 15 eta 45. Ondarrutarrak aurretik ibili dira eta orain 3 segundoko atzerapenarekin. Bai, baina orain baldintzak aldatu egingo dira. Hori da. Orain baldintzak aldatu egingo dira. Nik orain, Kabo banitz hor tartea badu eta estriborrera egingo nuke. Lekitxarrak Kabo okuztuen badio, korronteari iskin egiteko saiatuko da, estriborrera etortzen. Eta musean bezala 31 eskutik nordu, Ondarroak. Momentuz, begira, bakoitza bere kalea, baina lekitxarra badator pixkanaka. Lekitxarrak segundutxo bat Kabori. Kabo piziko ote dio orain lekitxarrari etortzen, naiz eta bere buruaren kalte haritu. Kabo. Neurtu imarko du hori patroiak. Gustavo Vázquez entrenatzaileak ere emango dizkio. Aholku batzuk, edo agindu batzuk. Ernest elkapeneko bainarik apalenean dauden ontzia dira hauek eta begira. Nola ari diren lanean, puntu horien bila. Argi Ondarroa, Momentu txarra Ondarrotarrentzat. Begira. Txarra hor David, euste. Atzera ispada! Ontzi bat, momenturik horren lekitxarrentzat. Argi, Ares eta Kabo. 3 ontzi horiek alkarren gana bilatzen ari dira, Metro oso gutxitan doaz, eta dagoeneko bigarren da 3. kalean izango dira. Hortxe paiak. Ara, begira Aresek orain 31 eskutik Ares heldu. Aresek kalea mantentzen badu, argi, pala horiek, Aresek kaleari heltzen badio. Preso mantentzen ari dira beste bi ontziak. Eta Kabo ari dira preso hartzen. Eta bera nahi duenean aldatuko du. Eta etorriko da gero, onuntza, 0 kalearen bila. Ontzi bateko errenta lekitxarra. Horre pailea, epailetako bat. Eta hor gure kamara.
Lekitxarra, Kaboren kalean berriz. Lekitxarrak badaki, ariketa Abizua Lekitxarrari. Orain ditxuriarekin. Eta orain xaguak rumboan norabide aldatu egin beharko du. Hori txarra. Olatuak ez baititu berdin hartu. Baina diferentzia asko gutxitu da, 11 metroraino jetxi da. Palen arteko tartea. Bueno, bien bitartean, Ondarroa Aresen parera heldu da. Segundutxo bat errekuperatuta. Buka izugarria dago hemen, eta momentuz Lekitxarra aurretik. Ematen du posizioak finkatzen edo ari direla, ontzien arteko tarteak ere handiagoa dira orain. Segundo, Zerbait esan du. Osertzek beti hitz egiten du. Hogei, orain eskatu du, ustutzeko. Orain hau duela momentua. Bai. Ondarroa berriro segundu bat galduta. Ares 3. Laura, Ondarroa 5. Sufritzen Ondarroa. Akite hor sufritu beharra dagoela. Ari dira bigarren kaletik Ares, norabide pitima lehorrera edo. Ea orain, Ares badator eta Kabo ere etorreko da eta. Eta olatua Miguel ez da lantza ez da gutxiagorik ere, baina laguntzen du, Baina ekarri aldiak izaten dira, ez alduzu uste nesken txandaren amaieran olatuak pixka bat haundixiagoak edo izan direla. Ni baietz esango nuke. Bai, bueno, ur gutxiago ere bazeu, Hori da. Erbe, Kabo 2 segundura, Ares 3. Ondarroa Laura. Ikaragarri izango da amaiera. Kabo gora orain. Kabo gora eta gora orain, erritmoan. Kabo bentzi aldatu du, Kabo zailkapeneko zuluan da. Kabo, azkarren orain, Kabo dato. Ea ba. Baina Lekitxarra bentaja mantetzen ari da, 20 minutu pasa eta orain, esprina jo behar orain. Bai. Eta nik orain Ondarroa bera, Ares baino bizkorrago uste du datorrela, Baina, olatutxoren batekin behar badera baki daitekea. Lekitxarra aurretik. Aurretik izango. Argi Ares eta Ondarroa, Argi Ares eta Ondarroa. Arte txikia, bandera aztitzen ari da epailea. Ez dakit kolorea, agindu eman dio raskadori. Eta Kabori ere, bai? Ara pala, Bigaliziarrak pala. Erne, Lekitxarra. Bai, Lekitxarra. Orain Galiziarren arteko kolpea. Eta aipagarria da Ares bigarren kalearen ertzean izango zala. Nire ustez biak kaletik kanpo. Bai, baina kaletik urrutiago gorria. Ea epailea zer erabakitzen du. Epailea, orain dizuriarekin ari zen, epailea. Lasai, analizako, bale? Lasai. Abordaia bete-betekoa, Bai. Bai, baina ikusiko da orain, erabaki beharrekoa da, abordaia bai, baina nondik etorri da egoera hori. Mugaraino zeinek eraman du hau. Biak lekuz kanpo, behar bada bai, baina bigarren kalearen jabea Ares. 3. kalearen jabea Kabo da Cruz. Kontua da non zeuden. Lehenbiziko, bigarren kalean baleude biak garbi dago. Hor Kabo zegoen gaizki egon beharretzuen tokia. Ea ba, zer gertatzen den, zer erabakitzen duten epaileek. Segundutxo batzu behintzat luzatu nahiko genuke hau iragarkietara joan aurretik. Ea epaileek zer dioten. Entzun. Epailearekin hitz egiten ari dira Kabokoak, Ibon. Baita, jakin beharrekoa, Mikel, bestea da, biak kalez kanpo daudenean, arauak zer dio, biak kalez kanpo daudenean. Azkenean epaileak, itxasoko epaileak hor bere iritzia eman behar dio. Baina begira, argi unea. Epailea, begira, ezain dezagun, azkeneko unera, bandera zuriarekin. Ni hori hori nahiz aldarrikatzen, lehenago atera berrituak, bandera kolore duna. Hor momentu honetan, hori da.
Sigue! Hor, begira, Maniobra ze egin du. mugimendua egin du. Patroiak maniobra egin du nabarmen. Ze mugimendua egin du. Ze mugimendua egin du. Bai, Raskadok. Ze mugimendua egin du Raskadok. Bai, garbi ikusi da. Hor, Azkenengo irudi hori, Fede kontutan ez nahi sartuko, baina Raskadok argi eta garbi Baborrera eragin dio, ontziari. momentuz ematen du ez dugula erabakirik, hitz egiten ari dira, itsasoko epaileak, lehorreko arduradunak ere bai, irudi danak ikusi eta gero, eta beraiek begiekin uretan ikusi eta gero, erabaki hartu behar da, eta ea ze erabaki mota hartzen duten. Ikusentzuleok. Litekena da zigorra bientzat izatea, ez da ofiziala oraindik. Litekena da deskalifikazioa bientzat izatea. Ea zer digu... Biak deskalifikatuta, jaun Andreok, biak deskalifikatuta. 0 puntu gaur bientzat, Jaborentzat eta Aresentzat. Galiziaren arteko leia, liskarra, jaun Andreok iragarkietaragoa zauxe jakin egin nuen, eta txanda honetako datuak hauek Lekitxarak 20 eta 50, Kabo deskalifikatua, Ondarroak 20 eta 55, Aresek 20 eta 57, hau ere deskalifikatu. Iragarkien ostean, zuzenean, bigarren txanda Oriotik. Agur beroa kirolari dagokionez, beroa naturak ekarritako epeltasunari dagokionez, Lekitxarrak 20, 50, 88, Kabo zelkapenean bigarren, baina deskalifikatua izan da, beraz ez du punturi bilduko gaur, Ondarroak 20, 55, txandako bigarren izango da, Ares ere deskalifikatua. Zergaitik, Galiziako biak bere kalea utzita, aldameneko kalera sartu direlako, gainera bukaeran hor abordai bat ere izan da, eta epaileek biak utzi dituzte zigortuta, hemen maniobra, bukaera estua izan da, epailea hor bandera astintzen ari zen, nolabait interpretatu daiteke. Aresek erabaki duela bere kalea errekuperatzea, eta azkenean epaileek maniobrak aztertuta gero, esan dute, biak deskalifikatuta. Zaragandara aurrera Lekitxarrekin. Oser Zaldai, Lekitxarreko entrenatzailea, zorionak. Bai, eskerrik asko. Latza gogorra ez? Bai, egia esan estropa guztia doaz horrela ez. Ustut berdintasun handia dagoela, eta horrek egiten du estropadakula izatea ez. Bat aurrera, bestea atzera, bestea berriro aurrera, dena segundo gutxitan. Eta, detaiako eto zaintzen dituna, horrek egiten du aurrera. Eta behar bada burua ere zaintzen duenak, ez da? Porque ez da erraza izango hor barruan zoazela atzetik zeure burua ikustea gero aurretik. Bai, azkenean norberakin behar du bere lana, ez? Ni uste dut gako hori dela. Zure uneko egiten duzunean, bentsat zure eman dezu eta gero ikusi behar da besteak zeiten duten. Eta behartzen dituzu besteak ere, euneko una ematea. Orduan, ni uste dut lortu dugula hori egitea. Ez gera atera estropadatik ez da momentu baten, eta gero azken momentuan, agian kalea pixkatu boto genuen, gerturatuz aprobetxateko, eta orduan hortaz baliatu gera. Galdetu behar nizun, baldintzen inguruan, behar bada gaur beroa, ez? Bai, gaur eta aste osoa, ez? Justu gara izirikan beroarekin etorri ginela, astea ere berotxu junda, eta aste burua bai, ez? Ja normalean beroa balin bada estropada, gaitu bartzaio kanpokoak egiten duen. Ikusi aldozu zer gertatu den bi galiziarrekin bukaeran? Egia esan oso estu gentozen eta guri momentu baten bai bidali gaitu pixka Baborrera, eta orduan gu Baborrera egiterakoan besteak sartu dira borrokan ez, beraien artean. Eta bukaeran egia da ikusi dudan momentu baten norabide arraroa zeuskaten biak, eta ez dakit azkenean nundi sartu diran eta zer gertatu da. Deskalifikatu dituzte biak? Bai, egia esan gogortxu da biltza ez, neuroiekin, aldego batetik ondo dago, baina beti berdin iten baute ez, orduan gu gera oitu bar garena pixkat beraien aholkoa kasu egitera, eta ez dakit norin izan den, nork egin duen maniobra,
argi dago batek ez duela egin bere lana, eta orduan, bueno, aber zigorra merezi nahi ematen duten. Ozer, eskerrik asko eta zorionak. Bai, mila esker. Bueno, hementxe Lekitxarren hausnarketa, bat gainera hor buru belarri dabilenean, nahiko izaten du, berearekin. Eta uste du, gainera Osertzek aspalditik ezagutzen dugu, nola joaten den garbi. Eta begira, olantxe datua, Kabo eta Ares ofizialki agertzen dira gure pantailan, epaimeitik datorren pantailan, deskalifikatuta. Orain, oraintxe. Beraz, gaur, Mikel, punturi gabe. Punturi gabe. Aberia, gerra. Punturi gabe. Zero. Gero jorratuko dugu, baina Aitzol Osertzek izan du, epaileak gogortxo aritu direla. Niretzat Aresekin ez, da esan egingo dut. Uste dut Aresek biak lehenbiziko kalean ziren, baieztatu digute. Aresena izan dela abordaia, Kaborentzat zigorran niretzat gogorregia. Bestearen maniobra oso radikala izan dela. Oso, eta gure irudian oso ondo ikusten da gainera. Bai, hor ez dago zalantzari. Irudi hori oso argigarri izan da, auzi hau nolabait konpondu ez dut izango, baina azken irtenbide baten bila aritzeko. Bueno, deskalifikatuak izan dira Galiziako biak, kalte handia bientzat, zelkapena nola dauden ikusirik, eta goazen Kaikutarren ontziarekin, aipagarri Ander Bilbao, Gaztea, Ababorretik, eta baita ere Sorin Silbiu Errumaniarra hanketik. Bai, nik ez dut gogoan, hemen Sorin Silbiu Tragan, baurranketik guztea, debutaria 5. tostan, Ander Bilbao, sartu dena, eta gero estriborrean ere, Alberto Landa ekarri du, 5. 2. Daniel Gartzia gaur, estribor espaldan, eta bestea, Kamatxo Lehorrean utzi duela, kortak, eta taku duela 4. tosta estriborrean. Bueno, bestetik, Getariari dagokionez, eteratzailea Gion Larrañagak utzin jarri du, bere lehenengo estropada izango du, veteranoa, berriz itzulitakoa, eta istriborren lehen estropada idiak ezentzat, Jokin idiak ezentzat. Bai, jauna, eta hortaz gain beste aldaketa batzuk ere bai, Aritz Miralles sartu da, hortxe Babor espaldan, eta bestetik Matxin Etxaniz, estriborranketik, estribor espaldara eraman du, eta Iker Etxabe, aurrekalari lanetatik, estriborrankera ekarri du, pentsa. Bueno, eta azkenik gaur, hasieratik elkarrekin kokatu ditu Portularrumek bera eta bere aldamenean biudez, baina azken urrutu aldaket egin du, eta Txila biudez kanpoan da, eta Alexander Esteban sartu du. Hori da, beraz, Alexander Esteban 4. tosta estriborrean, Gorka Ribero ekarri du, espaldatik 5. Baborrean, eta bestia aipagarria iruditzen zait, Miguel, Indika Vicente, komodin moduan ere badarabil, horrak, eta gaur espalda estriborrean dela. Patroi lanetan, Eneko González. Argi dago zein den Paorraren estrategia. Arrobiko 5 eta besteak alik eta indartsuenak. Kito, beste bueltari gabe. Bueno, eta 4. kaletik arituko da Zierbena, hemen hankekoak Marcos González eta Iñaki Urkijo. Arrobiko 2 mutil eta aipagarria David Duran, aurten fitxatutakoa, Alberto González, Ibilbide Luzekoa eta Ismael Montes, kanpoan geratu dira. Lehorrean geratu direla gaur estriborrean Marcos González, zanketik Urda Xantepara pasadu mastatosatik 5. eta gaur hortxe ikusten dugu, pasaren astean izan zuen arraun egin, Adrian González, 2. tosta estriborrean. 2. txandakoak prest, Bai, eta semaforoa berdea eta abiatu dira. Abiatu dira. Gogoratu beraz, Lekitxarrak 20 eta 50 hamarreko denbora lehen postua lehen txandan, Ondarroa 2. 20 eta 55ekin, Kabo da Cruz eta Ares deskalifikatuak izan dira. Beno, ea ba orain, ze ordu dugu, 7:10 gutxi, pixkanaka, itsasgorara hurbiltzen, haizeak daukan indarra purrak galtzen, eta korrontea ere bai, indarra galtzen jago zegu, pixkanaka. 7:30 da, horrezko txanda azten denerako momentu aproposa izango dute horrezko txandako lautraineruek. Gogoratu, horrezko txanda lehen kaletik Hondarribia izango da, 2. Donostiara, 3. Orio, 4. Bermeo, Urdaibai. Ea hemen, Zierbena, asteburu Petrala astea okerragoa izango zen gainera gero, baina asteburuko emaitzak espero zitik emainati bera. Batipat, Joan, ongi joan zelako Brankaz, baina poparian etorri bat ere ez. Etorri zinik, eta pentsatzen dute Txapa Zelortegi prestatzaileak, burua uste handi zamarrakarreko zuela, zeratik Galiziatik. Gaur 15 dexente erakutsi zuen, Zierbenako estropada, parka Bilboko estropada. ¡Equipo! ¡Escuchadme todos! ¡Ahora es el momento!
Agunari. Borja Gomez Getarikoa. iruditan. Zierbenak 2 segundu eder. Kaikuri, Getaria eta Santurtzi 3. Equipo, directo, coge agua. Estamos marchando, Directo. Uno. Horta Y Borja. dos delante. Aurretik, Aurretik, bai. Segundutan dira. Gaur piztakoa da, kanporan, laugarren hortatik, karrago doazela. Oso mesuz. Bai emakumeak, baita ere lekitxara gero, hori onatuetan, lekitxara gero, nabarmen. Aldetik, Ikusten ez den hori, korrontea alegia, bueno, aurten alegin bat berezi egin dugu, aztirekin eta bat, gaur irutzen zait bete-betean asmatu dugula. bai, aipatu behar da emakumeetan ikusi ez duten entzat, eta barkamen eskatu behar dugu, arazo tekniko batzuk izan direlako, hori 3. kalearen jabea zen, Donostiarra 4. kaletik, baina ederki zukutu du Donostiarra berak ere kale hori, eta horiok ere da. Hor, banderaren garaiketa horiok, hor bideratu du. Hemen Getariarra! Más atrás. 5. Getaria txandako 4. 6 al pecho. 7. Cristian, 8. Qué bueno eres. ¡Ay! Sigue acabando. Atrás. Atrás. Presari gabe arraunean, kaikuta. ze balantzako eskor, esaten duguna, begira, Getariarren ontzia, teknikoki zeinen dotore, ala ere, ze balantzak, ze askarena, hori saiestu behar izaten da. Eta begira Zierbena, 4. kalearen jabea da, eta ala Istriborraren bila. Istriborrera. 3. kaletik ere hori egiten ari da, 3. kalearen jabea, alegia kalearen estriborraldea bilatuz. Zierbenak ontzi bateko errenta badu. Lasaiago jarduteko, lasaiago jarraitzeko. 6 al Austria. Segundu eder. ¡Uy! Bihar etxean arituko dira. Ecuador bandera jokoa. Getariarra enfilatuta, herrira enfilatuta. ¡Ya salió! ¡Buen boy! ¡Mucho yo! Beste perfil bateko arraulariak behar bada, ez horren gorpuzkera handikoak, baina ongi orekatutakoak, fibra hutsa, Kuadrilla harina, teknikoa. oso marinela esaten duguna, itsasoan ederki moldatzen dena. elkar ondo ezagutzen dutena, elkar azkeneko urteetan ondo hartzen dutena, eta ba. Hemen Borja, trampaldore igota, Eta horrurak, itxaso errerik ez da, baina mugituak daude, Berriro esango du, jarrerakoan esan duguna, ekialdeko haizeak, eta azken egutako, bueno, olatuzka horrek, eta nadeta girrek izan digurak zikinak eta biltzala. Inor guzti aldean. Bueno, Zierbenaren momentu hause daba, 4 segundoko errenta, orain kaikuk handio bat. Hasi da maniobrarik. Ongi heldu dion aurrekalaria. Barroaren hobetu dute, 4 segundotan. 4:48. Kaikuk 5:02 Ondarroaren denbora. Santurtzik 5:04 Lekitxarraren denbora, Getariak 5:05 Kabok aurrez markatutakoak. Gogoratu gero, Ares eta Kabo zigortuak izan direla, deskalifikatuak izan direla. Erne, Ziaboga ostean, Zierbenak 4 segundu zabaldu egin dut artetxoa. Kaikuri, Santurtzi 5, Getaria 6. Ea orain zer gertatzen den, barrurantz, alegia baldintzak ezberdinak izango dituzte, kale batetik bestera, ea, zer gertatzen den. Gaur Kabo eta Ares punturik gabe geldituko direla kontuan hartuz, hor beheko lehian ari direnentzat 3 puntu biltzea gaur ikaragarrizko lorpena litzateke. Begira, argi, Santurtzi eta Getaria nahiko elkarren gainean badila eta Mikel, estropadak eta, bueno, itxaso ezagutzen ez duen jendeak pentsaltzak, baina nolatan ba, esate baterako. Zergatik datoz estriborrera? Zergatik? Olatuak 4. kaletik, lehenbizikora datoz, eta inertzia hori da. Eta horri kontra egiteak, alegia, norabidea galtzeak, bueno, suposatuko nuke, abiadura galera batek, suposatzen duelako. Erne Kaikurekin, 10 segundora urbildu da.
Aurreko txandako garailea, lekitxarra, une honetan zailkapenean, Zierbena, Kaiku eta Ondarroren atzetik legoke. Laguntziak norberak kaletik. Eta orain, Kaiku eta Getaria dauden toki horretan, hor txepatimetrian ikusi dugu, hori da, hor estropa eremu, bueno, osoan erdik aldean, sakonerari kutsien dagoen lekua. Hala ere, nahikoa aur bada. 15 metro. Bai, nahikoa aur bada, Mikel. Hemen txarra izaten da, itxasaldi handia direnean lehenbiziko kaleak, bueno, errebotea eta errepunpa izaten du, eta zikina handia izaten du. Eta gainera, itxasgoraren momentu. Hori da, horroren izango dira. 12 metro zerotik bera, hori izango dira orain, 16. Estropada oso polita ikusten ari gara, besteak beste inguruko arrantzale eta bestelako kanoazale eta ganak hemen hurbildu direlako. Zierbenak maniobran Kaikuri 3, orain 2 bakar. Eta Getaria atzetik beste lehia batean sartuta Santurtzirekin. Eta orain Zierbena ez dator, gainerako 3 txandakideak baino azkarrago. Eta beste datu bat eman behar dut. Getaria, nolabait niretzat dintzat denboraldi honetako ontzirik azpimarragarriena izan daiteke, gora begira hasi ez diren, liga eta banderen bila hasi ez direna kontutan hartuta, txalogarriak Getariak egitxikoa. Baina, gehienen kinieletan, beko zuloan agertzen zen Santurtzi, hor ari da burrukan, eta gaur adibidez, Getariarekin ari da burrukan, ez? Horrek esan nahi du, ari direla lanean. Horra eta bere mutilak, ari direla lanean. Eta markatu duten estrategia, arrobiko bost eta gero harik eta ontzirik indartsuena, agian horrekin joango dira bera, baina bintzat bidea ondo markatu dute. Konforme nago, Getaria behar bada aurtengo ligako momentuz revelazioa, baita Santurtzi ere iruditzen zait, horrak gauzak oso ongi egiten ari dela, askoren kinieletan eta horrelaxe izango du. Azken put, zela, horrelaxe, garbi samar, eta alde horretatik, Santurtzi ari dela, erakusten horrokarako, eta ontziak atzean duzten ari dela. Begira Kaiku, poliki bueltako luzean, Zierbenak zuen errenta. Ze gertatuko da? Luzeo amaitzen ari dela, eta buelta eman da gero ziago gauztean, seguruenik berriz, aika egingo duela Zierbenak. Eta logikarik, horrela jarraituko palu gainera, une honetan, Zierbenak Santurtziri kalea irabazi di. Zenbat balio duen kalea irabazteak. Keragarri balio, kalea irabazteak. Gogoratu, oain dala 10 minutu ze gertatu den. Zierbenak bi, Unasek. Ze burruka, Getaria eta Santurtziren artean, Unasek izagirrek eta kariñoarekin izango dut. Gezurretan ikasi du, eliten bailan. Patroiona izateko hori egunean ikasi barrekoa da. Behar du, pikardia eta malizia puntua. Patroiak. Oso estropada polita, 7 segunduko atzerapenarekin Santurtzi eta Getaria, ea maniobran, aurretik Zierbenak. Olatuai atrabe sartzen da hemen. Oskar Gomez Pres. Lan erditan Ondarroak 10 eta 12. Hori hobetuko du Zierbenak, ondo gainera. Trabestuago sartu du Kaiku. 10, segundu bat bakarrik, bai? Santurtzik pasa. Baina Kaiku ateratzen, nire ustez. Santurtzik pasa egin nahi bor. Bai jauna, Kaikuri erreparatzen ari. Kaiku ondo. Hori txarra, Mikel. Bai. Hori, zer den trenerua guan, eman 5 minutua, hortxe aurkari eguze, La Paz zorria bezala, itxaskita, ezin gainetik gendu eta ziago galtorri, eta 3 segundu galdu. Lan erditan, Zierbenak 10 eta 11, Ondarroak 10 eta 12 aurreko txandati. Kaikuk 10 eta 13, Lekitxarrak 10 eta 16, Getariak 10 eta 19, Santurtzik ere bai, baina gero, maniobraren bukaeran, Getariak 2 segundu gehiago jandizkio Santurtzi. Eta Zierbenaren arteko diferentzia goraia, 2. segundua. Asko falta da oraindik, Asko falta da. Indarrak xaututa gero, eta estropada eremua horrela dagoenean hori gertatzen da, askotan, ikusi egin behar da nola dagoen depositoa, eta nola bukatzen duten mutile.
Mikel, bestea dagoeneko 11 minutu eta 20 segundo. Gaurko zierben hau, beste zierbena bada, Bai. Antz gehiago du, estraineko estotan Bilbon hain ondo funtzionatu zuenarekin. Ez diote zer galdetu honi buruz txapasi eta olako egunetan hobe jendea ez nahaztea baina. Belarrondokoak hartu dituzte, argi dago. Eta ligako lehiatik kanpo daude. Zeren batek utxe egingo du, baina goiko laure batera ez dute kale. Arek oso ondo daki, baina era berean badaki baduela kuadrilla. Eta kuadrilla hori banderak irabazteko gai dela. Orduan horren bila joango da, itxu, banderen bila. Pero txapelketak eta bar, eta Aldera. goiko motorrotan. Liga, kakotxe artean, joan da, bai. Kuadrilla hor duzu, orain pila beteko lana dago. Ara, begira. Hau da, Zierbena 5garrenera, Santurtzi 4garrenera, Getaria 3garrenera. Kaikuk eusten dio. Kaikuk bere kaldeari eusten dio. Beste estrategia bat, Hiru txandakideek metro gehiago egin, korronte aprobetxatzeko. Kaikuk bereari. Ezaguratu, Kaikuren prestatzailean orden, Inguru ederki ezagutzen duela, Eta ez arraumendi bakarrik, Korta beste beste, jende asko ez du Rentzale izan zen, Sardorako vaporetan eta golpe y atrás. Al final. ¡Ay! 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 Sigue lanzando. ¡Atrás! ¡Va! ¡Ahí tenéis atrás! ¡Va! ¡Oh! motorea. Gutxi galtzera, luze honetan Kaikuren helburua da, Zierbenak ez dezala errenta gehiagin zabaldu. Gero ordea, Zierbenak aukera izango du 4. lehenbiziko etortzeko. Era bat aldatuko du, norabidea, hori da. Begira, Oskar Gomez bera ere, Borja Gomez nola mugitzen den txopen, Horriaren dantza horiek. Kera garri guztatzen ezin. Treneruako gortzeko, Treneruako gortzeko, begira arrauna bera ere. Konparaketan, Zierbena ondarra baino 5 azkarrago, eta Lekitxarra 6 segundora. Erne, ondarra eta Lekitxarrentzat, gauza horrela baldin badoaz, Ares eta Kabo deskalifikatuta, eta Getari eta Santurtzi atzetik, oso eguru nahitzen daiteke, bizkaiko bi ontzientzat, Bai, ondarroarentzat eta baita Lekitxarrentzat. Adoa Zierbena berriro ere, begira. 3 segundo. Lau segundo, poliki tartea gora doa. Horrendi lari 1 metro, balizara. Mikel, askotan dioguna, askotan aukeratu egin behar da noiz jo. Legia, joaldian noiz hartu, esate baterak orain Zierbena. Badaki, bere kalearen momentu hau izan daitekela. Borja Gomezek orain eskatuko die. Lehen momentua bizi dugu, osertzaldeik xaguari izan diona. Oraintxe hogei, eta errematea. Hortxe joan dira. Eta faltazen oraindik 350 metro edo, Minutu terdi, lana faltazen asko. Baina arek ikusi du, hor jo ertzela. Getariak 2 segundu bai, horrela irten dira, lan erditan, bigarren ziabogan. Getariak 2 segundu atera dizkio Santurtziri, baina Santurtzik hor eutxi egiten dio. Beitu, orantxe, 2 segundo bat. Getariak aurre, Santurtziren aurre. ¡Sanda irasco! ¡Así es! Sanda irabazko du. ¡Ay, ya! ¡Oye, estrebo! Estriborrei, ¡Ay, tú eres soñuan! ¡Hori de! ¡Bueno, sabe! Bueno, beste dato bat eman behar dut da, Unaxe Izagirre entzun da. Patroien zelkapenean, Kaixaban sarian, lehenengoa Ander Etxegoien da, hori joko patroia, 39 puntu. Bigarrena Unax Izagirre. Getariarra. Pilla Getariarra. Pilla Getariarra. Hirugarren gorka aran berriz arroztara, 29 punturekin. Baina datu hau da, bat hori jo. Orain beste etxeko traineruan Unax Izagirre, baina biagoi. Hor Zierbena, 15 eta 24, ondarro baino 6 bizkorrago. Basa eginda, Zierbena. Eta orain Kaiku. Bai, baina Kaikuk ere arazoren bat izan du, Gomezek arra motzatera behar izan baitu. Maniobraren erdi. Getaria Laura. Datu hori. Eta Santurtzia 15era. Ez, Getaria 13. Getaria 13 eta Santurtzia 14 maniobran. Erne, hurbildu eginda berriro sotera. Bai, eta orain, zaindu beharrekoa, Santurtzikoren nahiko du. Estriborrera joan, ea Getariak zer egiten duen eta epaileak zer egiten duen. Alegia noiz sartzen den, banderaren joko horrekin eta
ea, zer gertatzen den, baina lehen bizitakoa, eta espero ezagun aborda gabe, gerta daiteke alegia. Bi traineruak, Santurtzi eta Getaria eta Santurtzi, elkarren handik oso gertu egotu. Zierbenak orain duen errenta kontuan hartuz, badu askatasuna, lasai, estriborrera etortzeko, Kaiku estropada lemuaren beste ertzean baita, Kaiku lehen kalearen jabea baita. Bueno, momentu hontan, Kaiku eta aurreko txandan garaile izandako lekitxararen artean 2 segundu bakarrik daude. Orain bakarra. Erne, eta Zierbenak lortzen du errentatxoa, baina ezin du zabaldu, ezin du handitu, ezin du erabat baztertu Kaiku. Kaiku hor dago. Eta abantaila hori dena parankaz atera du, lehenbiziko eta 3. luzeetan. Eta bigarrengoan eta bai, beti galeran, orain jandio segundo bat. Nondik ote dator? Nik uste dut azidela pixkanaka Borja Gomez. Toka! Bere kalean izango da. Horrendi bere kalean izango da. Kaiku lekitxarra, baino segundu bat azkarrago. Eta lehen txandan bigarrena izan den Ondarroa, Getaria eta Santurtziren denborak hobetuz. Hau oso albiste garrantzitsua izan daiteke Ondarrutarrentzat, oso urte gordina bizitzen ari direlako, Antiguako amaren jarraitzaileak, lehen ere esan dugu. Arakaiku, Mikel, barka Arakaiku begira, Zierbena sartu da, ikusi nahi genuen. 3. Getaria nola ari den. Getariare ederki ari da, zukutzen, orain. Bere kaletik oraindik. Bai. Eta Santurtziri utzi ez etortzen da gero, nahi duen garaian, Izagirrek, agur, esango di. Traineruaren atzea ipurdia emango dio olatuari, eta Kaiku orain azkarrago dator, Zierbena baino. Burruka dago, handia dago. ¡Vamos! ¡Vamos! 2 delante. 1. Getariak egin du zuloa, Santurtzi 5 segundora da, utzi du. ¡No la goles! ¡Sal de aquí! Begira, balantza txiki hori, Y 2, 1 minuto de no darle reacción, ¿quién viene? Zerbenak sufritu egin behar du orain, Marka ¡Tiempo! ¡Ahora! ¡Bien, espalda colabora! Eta gaurkoa, segundo bakarra batera une bat zurbildu da Kaiku. Gaurkoa da beste baiestapen bat. Kaikuren demora dira. Kaiku, urren urtean mendeurrena beteko du. Aurten itzuli da, honenekin parte hartzera eta kortak esatzen hortxe kokatu nahi gure burua, bigarren txanda horretan, eta hor dabil, eta ondo ari da. Ondo. Maila azalduz. Arazori gabe, kategoriari usteko moduan izango. Argi, Argi. Bai. Nik orain esan behar banu. Txanda hau ez da bukatuta, 2 metro falta dira, Eta atzetik datorrenak beti beste zera bat izaten baitu. ¡Vamos, último minuto! 1. Behar bada orain egingo du Borjak, Zierbenako patroiak orain behar bada, arriskuak hartu, bueno, arriskuak ez, urruti direlako, baina... Ari da, Mikel. Ari da, bai. Zain, da esan, bueno, orain txasiko nauk, pixka bat, lehen kalera, edo bigarren kalearen bila. Bukaera gogorra ikusiko dugu ba. Gogorra esan nahi dut, eskua. Kaiku gorentxe gora, Kaiku gorentxe gora, 39 paladan. Lekitxarra urruti utzi dute, lekitxarra baino 3 bizkorra godoa Kaiku. Hemen Getariarrak. ¡Va, sigue! ¡Diki Merise! Getaria Ondarroa baino 4 segundo apalago. Eutxiko dio Zierbena. Norabidea aldatu duenetik, ez du segundurik. Hori da, errekuperatu ere bai. Bai, segundo terri, eta orain nabarmen dator, orain bai, begira. Hortxe. Borja Gomez olatuaren bila. Karma ere bai, 0 kalerantz, baina kondena. Ea ba. Orain bertan Kaiku bizkorrago dator, Kaiku kolatu hartu du orain. Bai, bizkorrago dator. Ea, Garmak. Olatu hartu du, Bai, olatuan dator, baina hartu du baita ere Zierbenak, Erne ala ere, Zierbena, Kaiku! Segundu batetik bera, 89 Zierbenaren alde. Getaria txandako 3. izango da. Hemen da Getaria. Ongi baliatu du bere kalea Izagirre nire uste. Bai Getaria, 14 segundu gehiago. Eta orain, Santurtziko sozera. Garratu behar dute, gogor bukatu arte. Balantza batean horre. Bai, orantxe, 25 atzerapenarekin.
hogei eta berrogeita bost, Zierbenarentzat denborarik onena. Bigarren Kaiku, hogei eta berrogeita sei, behin-behineko denbora. Hirugarren Lekitxarra, hogei eta berrogeita mar, laugarren Ondarroa, hogei eta berrogeita amabost, bosgarren Getaria, seigarren Santurtzi, deskalifikatuak, lehen txandan, gora bera izan eta gero, Kabo eta Ares. Iragarkiak eta berehala, Orioko banderaren bila, Oresko txanda lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Etxeko Trainerua, laugarrenetik Bermeo Urdaibai. Arratsaldeon berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Orio Kanpina banderaren 10. edizioa jokoan, momentuz bi txanda jokatu eta gero, Zierbena da zelkapenaren buruan hogei eta berrogeita bost, Kaiku 84 eunenera izan da bigarren, gero Lekitxarra, Ondarroa, Getaria, Santurtzi, eta deskalifikatuak punturik gabe, Kabo eta Ares, aurrera Zaragandar. Borja Gómez daukat hemen, Zierbenako patroia, bueno, enhorabuena. Muchas gracias. Una valoración de la regata, una lectura. Bueno, pues la intención era eso, intentar ganar la tanda, ¿no? Lo hemos conseguido justito, pero bueno, nos ha dado para pelear ahí hasta última hora con Kaiku, que nos ha entrado por tierra rápido. Sabíamos que los largos de vuelta por las calles dentro se correría bien. Hemos defendido lo que llevamos hacia afuera y bueno, felicitar a los chavales porque joder, la verdad es que nos merecemos un alegrón, ¿no? Llevamos ahí 4 regatas, salvo la primera que estuvimos ahí peleando con todos. Pues un poquito de dudas, nos hacía falta un poquito de eso, ganar, por lo menos dominar una tanda. Nos ha costado, pero bueno, lo hemos sacado adelante. Están en la pelea de las banderas, ¿no? Sí, ya por lo menos, a ver, es difícil, ¿no? Ahora mismo hay 4 botes que no fallan, entonces si estás en segunda tanda, ganando la segunda tanda, puedes llevar alguna bandera, ¿no? Entonces vamos a centrarnos e intentar, si estamos en segunda tanda, en ganar tandas y si tenemos un poquito de suerte, pues algún trapo caerá. Pues muchas gracias y enhorabuena. Vale, muchas gracias a vosotros. Bueno, referentzia Zierbenarena da, bandera txuria, astear da, Oresko txanda jaun Andreok. Jetxe egin dute, ez. Zerbait desorekatuta ikusi dute. Mira, olatu elementziko kalean, Berriz bandera txuria, Erne, semaforoak eñukari. Horentxe. Hasi da jaun Andreok, Oresko txanda. Eguna oso mamitsua doa. Ezkilutsua ere bai, gizonezkoen lehia honen astapeneko txandan. Ea orain Oreskoa, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Donostiarra, gogoratu lidera dela Donostiarra. Hirugarrenetik Orio, laugarrenetik Urdaibai, 2 puntutan daude, lau hauetako bat izango da aurten Euskola Beligako garailea. Bueno, Ibon, aurkezpenen datuekin lehen kaletik Hondarribian, tosta dantzatxoren bat erabaki du. Arreta piztu dit, Mane Saldai 5. ikustea, eta etxe beste 3. ekartzea. Mane Saldai batez ere, 3. gutxitan mugitu izan duelako, hor baina no zen. Hemen Donostiarra, Alex García kokatu du, Estriborren imazek ligasieran izandako tostan. Hori da, eta, Baborrek ez du mugitzen apenas mugitzen duen Bakasagak, eta egin duena berriro Jose Marin Txauzi bigarren tosta Estriborrean, bilak horta legorrerako da, eta Iker Imaz ere legorrean geratu. Hemen berriz, Orio nahi pagarria, Iriondo gaurre lehorrean dela, Baborranketik, Ioritz Etxeberria, Rua pasaden astean Baborrankean ikusi genuen, bigarren erakarri du, Aroztegi, Baborretik Estriborrera eta berriro Pertzaitz espaldara, eta Arregi Erratola ekarri du 5. tostara. Bueno, eta hemen Bermeo Urdaibai, Niko Jurramendiren lehen estropada demoraldi honetan, Ibon. Bai, hori batetik, Niko Jurramendi 5. tostan, Iker Portugues ekarri du Zabala prestatzaileak 5.etik 3.era, eta bestea, nobedadea edo, Iban Martinez 4. tostan, eta Alain Kolunga gaur, ez dagoela. Azterketa bat omen zuen. Hori da. Eta azken orduru arte alegin egingo zuela etortzeko, baina dirudienez, ezinezkoa gertatu. Bueno, momentuz Hondarribiak segundutxo bat Bermeo Urdaibai eta Donostiarrari, eta Orio 2 segundora. Orain esan dugu lehen, korrontea ederki aprobetxatu dutela kanpo kaldetik, orain ere horren biladoa, Zibon. Bai, zer den, Zer den,
kale bat eman dio Urdaibaik Estriborrari. Oriok ere bai, Donostiarrak ere bai, eta Hondarribiak ere bai. Metro gehiago egin, baina Orrontearen indarra proiektu. ¡Ese remat! ¡Egin aurre! ¡Tirón de pierna! ¡Tirón de pierna! ¡Terrible! Leia handia dago, zugarria. Orio kontzibateko atzerapena. Eta ongi jokatu da Hondarribia, Lehenbiziko kale horretatik, teorian bintzate ateratzeko txarrena, estropa dagoetan, Donostiarrarekin batera. Orion gizonezkoen palmarezean, 7 garaipen etxekoentzat, Hondarribiak 6, Urdaibai 5, eta gero, 4 garren Castro, 4 garaipenek. Eta Urdaibai aipatuta, Mikel, pasaden astean aipatu genuen, eta gaur lehenbiziko txandan aritu gara, treniru zaharrak eta berriak, gogora dezagun, lehenbiziko asteburuan treniru zaharrarekin aritu zirela, eta pasaden astean, Zabalak aldatu egin zuela, eta treniru zaharragoarekin, joan zirela Koruña. Nolabaitu, negu eta udaberriko lana traineru berriarekin egin du. Baina, lehen asteburuan, behar bada ez zituzten hain sentsazio onak izan edo, gero ikusi behar da mutilek zer esaten duten, konfiantza asko bi hiru arraunlari beti izaten dituen tratzale batek, ezta? Eta haien esana oso kontuan hartzen du. Bueno, erabakiak hartu behar dira horretarako dagoen entrenatzailea, Ontzizarra eraman Galiziara, 2 egunetan askarrena eta bandera etxera. Argi Orioren atzerapenarekin, 5 segundo dagoeneko, etxekoek. Eta une oso gozoa Urdaibairentzat. Zirbenaren denboratan dabil. Une oso gozoa Urdaibairentzat. Esango nuke, 4. kale horrek, gainera diferentziarik gehiena kanporantz, eta balizaldean markatzen duela, hemen baino gehiago. Hemen barruko balizitan baino gehiago. Segundo batean ditugu 3, Orio bostera. Anarkaitz. Oriotarrak pestainarekin. Aipatu genuen, Aritz Lizarralde bajadela hilabeterako, eta Andoni Campos ari dela hortxe prankari laneko. Abilezia badu, hainbat lekutan arraunean aritzeko. Segundo bateko tartean, Bermeo, Donostiarra, eta Hondarribia. Eta Orio bostera. Lehenbiziko hirurak, hortxe segundo berean, ea. Zierbenak 4 eta 58 markatu du. Orio baino, segundo bat bizkorra. Anazkarate arrantzikia zartu. Eta handikola. Donostiarra aurretik, bai, ateratzen. Orain Orio. 6 segundo atzerapenarekin. 4 eta 55, Bermeo Urdaibirentzat denborarik onena. Segundo bat gehiago Hondarribiak eta Donostiarrak. Gero Zierbena genuke, eta 5 garren Orio. Maniobra ostean, Donostiarra estropadaren burua. Beno, ea nola konbidatzen duen, etxeko treniruak, egoera hau. Donostiarra ere ari da ba, Urte osoan, Miguel. Bi itzen ditut, estropada aurretik barraren inguruan aurkitu dute Makazaga eta posik eta asentatzen, gazteak eta egindako fitxaketekin ere alai, posik eta gora dator, kuadrilla hori ongi ari dira lanean, eta hemen asentatu dira horrezko txandan, eta liderak dira. Eta izkeragarri azka. Gaur, 5 gara jardunaldia da jokoan, Donostiarra garaipen bat badu, eta ligako lidera. Eta estropada buruan da gainera, une honetan. Uste dut, ikaragarrizko horrezko txanda ikusi behar dugula. Handia. 4. luzeari begira ari naiz, Urdaibaik egoera hau errepikatuko balitz, badu Orioren kalea nola baitere irabazi tarte horrekin, Bueno, 4 segundo horrekin. Eskarmentu handiko arraunlariak, 6 minutu terdi, oraindik badakite lana dagoela, segi bere horretan, Ogokea egina, hau elitea da. Orain erabiltzen den beste esamolde bat, entrenatzaileen artean, arraunlarien artean, eta arraunean jardun bai, esfortzua egin bai, baina nolabait ekonomikoki ondo kudeatuz. Hori da, alden gutxiena gastatuz. Ezate erresa da, baina ontzia atzean geratu gabe jarraitzea zaila. Segundo batean 3. Epailea, hor, Hondarribia eta Donostiarraren artean.
Zura jakingo nuke nondi datozen begira. Bakoitza bere kaletik. Orain ez dituzte, hola eta hola metro gehiago ingo. Ez da gutxiagorik ere. Ez da, errentagarri. Ez. Lau ontziak abiadura berean. Suelto. Hau bat. Hondarribia lan polita egiten ari da, Hemen Donostiarra. Tubia eta Leibar, ritmoa markatu. Oriok zazpi galdu ditu, Orio orain zailkapeneko bosgarren alitzateke, Zierbenaren parean, Hortxe denbora berean. Bai. Begira Urdei bai, ea nola eusten dio norain, Lehenbiziko pikaletatik azkar datoz, berdeak eta zuriak, zuri urdinak. Olatua trabez, Mikel. Ia trabez, olatua. Teknikoki eta olaturik zailena. Laguntza gutxi, balantzak azten da hori, balantzak azten da. Kalte handila. Arraunlariek arrauna ongi sartu behar dute, ongi azentako. Donostiarrak orantxe bat, berriro, branka aurretik zartuta. Hondarribia burruka. Ikusteko dago, jokatzeko baino behar. Hori da. Orioneko gu, jaun Andreo. Argi Urdei bai, Bai, momentu gogorra, bermeotarrain. Hori ere bai, segundu sufritzen, bai, irugarren da laugarrenetik sufritzen orain. Hortzak iztutu eta segi, horretan ari dira hori jotarrako nahi. Eta orain Hondarribia jarri da buruan, Hondarribia jarri da orain estropa da buruan. Hain txikia daudenean, ziabogan asmatzea, erabaki horra da. Atento golpe bat! Ze balantza, Hori ikusten dugu sufritzen da, ala ere Zierbena baino bi bizkorrago. Han kanpokadetik etortzeko lanak, Eta horrek berak ere meritu ematen dio Bermeoren lanari, Bermeoren jarduna balekoa da, Eta buruarekin, toka, ez da eten oraindik, Bermeo. Argi bat ziaboga zaila, Olatuak atera egingo ditu eta. Bueno, ematen du Hondarribia tosta bat, edo bi, aurretik etor daitekela, baina hortxe dira. Bizi orain Donostiarra, Donostiarra bizi sartu da. Trabestuta... Bia parea. Pasa Hondarribia, beira. Bai. Bizkatxo bat, Bai. Gaur hor brankari aldaketa. 10-0 bat, hori da. Ternero... Han Urdei bai orain, eta hori jo. Abiadurarik ez du galdu, Hondarribiak, baina tosta pare bat bai. Lan erditan, 10-0 bat Donostiarrak, 10-0 bi Hondarribiak, Urdeibeik 10-0 boz, Zierzbenak, 10-11, Oriok 10-12, Hondarroaren denbora. Eta kaikuk baino pat gutxiago. Ea orain, Urdeibei laura, Orio 10-era, hirugarren luzearen hasiera. Iruditu zait, eta iruditena, baina ez da patxito ondikola berandu aritzu ote den. Lehia Hondarribitarren ziabogan. Izan ere, holako kalte txikian, segundu bat, asko da. Asko da. Hori, segundu hori, arraunlariak ederki tankera hartzen dio tostatik, aurretik inuan, eta orain ziaboga hartu dau, eta aurretik inen hori atzetik, begira, Hor, zalantza bezala sartu ezartu, olatua tokatu. Gora bidali du, bai. Eta hori da, Mikel, iparrekialdeko olatu hau, arrantzalentzat diote arrantzarako txarra dela, igerirako ere txarra da, surfistek ere ez dute bat emaite, eta arraunerako ere beti dioguna, txarra iparrekialdeko. Bueno, begira, Urdaibaik segundutxo bat errekuperatu du. Orio 11 segundoko galerarekin, Zierbenaren denboratan da, laugarren, bosgarren, hortxe, biak, burruka hortan, gero, 2 segundu gehiagorekin Ondarroa eta Kaiku. Eta hemen burruka Donostiarra eta Hondarribiaren artean dago, eta Urdaibai ere hor dabil. Urdaibairentzat momentu izango da, gutxinenez horrela iristea, eta ziabogao egin eta gero, hartu hirugarren kalea, eta hortikan asmatzen duen, Errespeto osoarekin izan da, Orio geratu da, txanda irabazteko lehiatik kanpo, eta iruditzen zait, Urdaibaik irabazi nahi badu, unea izango duela baliza aurreko, hirugarren baliza aurreko 2 minutu horietan.
gero abantaila bat izango du. Etortzeko kale hobea ez du, baina hori kalea libre. Hori da ba. Hondarribia eta Donostiarra. Burruka izugarria. Bien artean, parekatuta daude. Aizea orantxe ja... Ustera, 3-4 kilometro orduko. Amunarri izan die. Txanda irabazten duenak, bandera azten duko du. Bueno, hori ala dirudi, ez da? Zierbena da referentzia, 10 segundu, 11 segundu bizkorrago doa. Okerrik ez da hor. Horrezko txanda. Hau da, txandako apalena orain hori jo, Zierbenaren denboratan dabil. Beraz, argi dago txandaren garaiarentzat izango dela bandera, bai. Donostia, Juli Dotoreazkoa, Bai. Goitza, 18 palan. Eta hor goikaldetik hartutako irudietan, nola antzematen den, ze landua dagoen kuadrilla hauen arraunketa, Begiratu, palen arteko anguluak eta distantziak. 13 pala horiek orain jarriko genuke kamarak heldoan. Ureta sartzeko momentuan, 13ak bate batera. Noiz sartu, noiz irten, dena. Bueno, talde lanaren paradigmatzat hartzen da. Kirola. Hortxe, Mariaren grafikoa. Bai. Ba, oraintxe. Hori da. Marea aldaketa oraintxe izango litzateke. Donostiarra segundutxo bat, Urdaibai bat gehiago galdu du, Laura. Ea ba. Ze burruka hundia. Geitxo galduta, bau Bizkaia, Bueno, baina oraindik banderaren lehian sartzeko aukera txobat. Badu. Horretzen dut aientzat, Patroiak ere, lagundu nahi, bultza nahi, Urdaibai beste segundu bat galdu du, ez du galdu, Hondarribiak irabazi. Guztia izartu die Hondarribiak hor segundu. Une gozo, berdentzat. Erne, berdek oraindik ez dute liga honetan garaipenik lortu, Donostiarrak badu bat, Oriok beste bat eta Urdaibaik bi. Ekarri! Ba! Gora mutilak! Estigale! Oriok orain bosgarren aritzateke, Zierbena baino 3 motelago, eta Kaiku baino bat bizkorrago. Ekarri! Goita mesotzi palar, Donostiarra. Ekartzeko gine. 100 metro eta hor dira balizetan. Bueno, begira, Urdaibai, Mikel, hemen teorikoki errekuperatu behar zuen gunean. Bai, galdu. 2 segundu galdu ditu, Hondarribia eta Donostiarra. Begira, Josu Bango datorren, trabez. Zaz, ondiko lazartu du. Alberdik ere bai, egurrezkoa bate, fibrazkoa bestea. Ateratzen. 15 eta 21 Hondarribiak, Donostiarrak 15 eta 22. Urdaibaik 15 eta 27. Hemen dator Orillo. Orio bosgarren 15 eta 27. Kaiku baino bat azkarrago. Irteran parean dira, Hondarribia eta Donostiarra. Hemen Orillo. Beno, ea gerra hau. Hemen beste. Urdaibai 7 segunduko atzerapenarekin, luze honen hasieran. Urrutitxo. Ea orain, 31 askotik, zera baitu, Hondarribiak. Más ataque, mutilak! Aplika más ataque! Hau etxe goien berriz. Segunditxo bat, Hondarribiak, Donostiarrari. Begira orain Orio, laugarren Zierbena baino bizkorra. Hori da Oriotaren erronka gaur hemen, laugarren postu hori. Urdaibai segundoren bat errekuperatu du, Hondarribia aurretik. Bandera hemen dago, Donostiarrak, Nahiko agertu badoaz, ean onda biltzan, hori jakin beharko genuke. Nahiko agertu badabiltzan ez. Hemen bagoa ere, zuzen doa. Epaia ere bai. Bai. Horrein Hondarribiak, hortxe segiko du, hortxe markatuko dio. Kontua da, patroiek esaten digute askotan ez dakitela nondi doaz. Bai, baina informazio izango dute, bai.
Izan daiteke, guk emanaldia ziren arazo teknikoak izan ditugun bezala, hoiek itxaso zabalean dago baino tresneria palagoarekin, normala da, gora beraren bat izatea. 2 segundo, Un segundo. Ia trenerua, Ia trenerua. ¡Seguí, vamos! Eta begira, Hondarribiak irabaziko balu gaur bandera, Oriorekin batera, palmaresean goi-goian 7 garaipenekin kokatuko litzateke. Orion gizonezkoentzat, goi mailan antolatutako 32. estropada da gaurkoa, jaun Andreu. Ez erotu. Ez erotzeko. Zenbat balio duen honek, ikustea kontrario atzetik. Ontzi erdi bat bada. Luze jarraitu. Ritmoak. Urgai bai bere horretan, 6 aspira. Orio, 4. txandan eta 4. zelkapen nagusia. 37 pala terdian Hondarribi. ¡Sigue largo! Behin eta berriz, luze. Argi dago, zer esaten duen entrenatzaileak hor bere ontzitik nolako mesua bidaltzen dio. Ontzi badago, 3 segundu. Bai, 3 segundo eta kalea mantendu. GPS-an ikusi dutune batez, 3 zenbakia. Bai, ontzia Orain eskaz. berriro 2, ontzia eskaz, baina hortxe da. ¡Largo y un golpe! ¡Seguir usted! ¡Un minuto! Ederra doa. Bueno, gauzak nola doazen ikusita, kontua litzateke, eutxi ingo liokela lidertzari Donostiarra. Hondarribiak 41 puntu ditu, Donostiarrak 43. 3 segundo. 3 segundo. Ze burruka harrigarria. Bazen torreko ontzira. Orain lehenbiziko kalean da Donostiarra, 200 metro. Segundo bat. Eta epaileak abisua, epaileak bandera. Oria. Argi. Horia, Ibon? Horia 3 segundokoa da, txuria izango zara. Zuria, barka, zuria. Txuriaren ostean urdina dato. Bai, zuria. Baina 7 metro daude, 7-8. Eta iruditzeteit zuzendu duela Donostiarrak, gainera. Da, diferentzia 2 segundutan. Batera urbildu da, eta orain berriro 2. Etorriko litzateke gustura. Bai 8 Ez horrela arkaiziaz. Ez dio utziko baina. Kalea defendatuz, hori da. Noski. Kalea defendatuz. Hemendik aurretik baldin manoa, zertako arrisku hartu. Bai. Eutxi hor, segi. Zirborrera etorria Donostiarra, segundo bakarrera jarri da. Hori da, Berriro ba. ere zuzendu. Irukoa du erreta. Hor dator Hondarribia, biru. Orain bai, ez Zirborrera, Hondarribia. Orain bai. Azken 100 metrotaz hartu dira. Hor da Hondarribia. Banderaren bila. Hondarribia, Orioko banderaren bila. Orio kanpina bandera. Berdea izango da, jaun Andreo. Bai, Hondarribia. Bai, Donostiarra, eutxi egingo dio liderzari. 3. Urdai bai. Hor da Berme Urdai bai. Eta hemen Orio. Oriok ere. Azken alegina. Dator Orio. Bai Orio. Orio zailkapenean 4. Zierbena baino segundu bat bizkorago. Garaipena handia hemen Hondarribiko jarraitzaileak eta mutilen artean ere bai. Garaipena non eta Orion. Haundia estropada Ibon. Kalearen defentsa bikaina egin du. Joseba Amunarrizek, ondo arkaitziaz, gustora etorriko litzateke, ez dio utzi, ama Guadalupeako patroiak gero zuzendu egin behar izan du. Ondo, kirol legez, epailea ere ondo, eta ara. Gana ondo, bakoitza mugara joan da, baina tiena ondo. Ez lehen txandan bezala. Lehen txandan ikusi duguna, eredu tristea da. Galiziaren arteko gora bera. Osa Hondarribiaren arteko. Aldaketak emaitza hona eman dio, Orbaina nozi, eta duela, izango nuke 4 urte hemen ere, bueno, zalantza batzuk baziren, ama Guadalupekoaren inguruan, Orioko estropadarako hor aldaketa batzuk egin zuen, eta handik aurrera, bueno, tekla ikutu, eta, bueno, bere mailarik honen eman zuen, ama Guadalupeko. Eta rotaziorako almen gutxiago aurten, almena bai baina, puntako mutil batzuk joan dira, eta istribor aldetik danak, eta
ala eta guztiz ere, begira Mikel Orbañanosek nola goi mailan mantendu eta garaile zenarekin mantendu, ez? Bere kuadrilla asko balio du gaurko honek Hondarribiarentzat. 21 eta 84 hemen sailkapena. Donostiarra bigarren, 3 segundora. Hirugarren Urdaibai 11-ara azkenean, 11 segundu galdu ditu Berme Urdaibai. Laugarren Orio 22, puntu garrantzitsua salbatu dute hor Oriotarrez, Zirbaren aurretik, 6garren Kaiku, gero Lekitxarra, Ondarroa, Getaria eta Santurtzi. Punturik gabe deskalifikatuak, Kabu eta Ares gorabera izan dutelako lehenengo txanda. Eta zelkapen nagusian, Donostiarrak 54 eta garaipen bat, Hondarribiak 53 eta garaipen bat, Berme Urdaibaik 52 eta 2 jardunaldi irabazi, eta Orio laugarren 50 eta garaipen bat. Ohorezko txandako laurak, bihar ere Petronor banderan hauek izango dira, eta hauek dira jardunaldia Zulo handia, Mikel, irabazteko gai Zulo izan handia, dutenak, eta koska izango ez da ba, zelkapenean Getaria 33 punturekin, Getaria hor txapelaren pare, da, hau, Getariarrentzat, zelkapen honetan 5garren agertzea, Kaiku 6garren, Zierbena 7garren, biak 31-arekin, 8garren Lekitxarra 22 punturekin, Santurtzik 19, Ondarroak 17 eta begira. Liskarra izan eta gero, hemen zigorri gogorren hauxe da, zelkapenan zure burua ikustea. Ares 11garren eta Kabo azkena. Horrela ekin dio, Kabo gaur, azken postuan, eta alderantziz Ares 10garrena zen. Eta hor, gainditu pasa egin du Ondarroak Antiguakoan. Bueno, Hondarribiak garaile, eta azken minutu hori ikusiko dugu berehala gero protagonistak Sara Gandararen eskutik bandera emateare jarraituko dugu, maillot banaketare bai, noski, eta goazen orain, garaileen azken minutuarekin. ¡Sigue! ¡Sigue! 20 últimas, a muerte, ¡Quiné! ¡Va! ¡Va! ¡Tiro! ¡Va! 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 ¡Es hora larga! ¡Seguimos! ¡Sigue! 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 ¡Va! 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 ¡Sigue! ¡Va! ¡Va! ¡Sigue! ¡Esto es solo buena! ¡Seguimos! ¡Va! ¡Eh! ¡Va! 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 ¡Sigue! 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 ¡Segui! ¡Sigue! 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 ¡Fuera! Ederra, jaun Andreok, ederra, txapela kentzeko moduko azken txampa, eta azken luzea horrezko txandako lauek egin dute ona, horregatik dira. Gaurko zelkapenean, lau honenak gaur ere. Aurrera, Sara Gandara. Joseba Munarriz, zorionak. Eskerrik asko. Galizian esan zenigun, banderak iritsiko dira, gaur iritsia. Bai, gaur iritsia. Jakin dugun Galizien hanke irugarren eginan Kriston estropa inegula, ez? Jakin egun treniru askatuko zala, eta bera. Ilusio handiak egia dela, gaur etorri dela nara hori jola, bandera irabaztea. Estropada beraren inguruan galdetu nahi gunizuke, ez da? Lehen da biziko kale horretik ondo? Bueno, ondo. Jakin da nola egon itxasua, eta moldatu imartzela itxaso horretan, ez? Kuadrilla pasintzia esan du arraun egiteko, Kristona, eta azkenen pasintziak egiten duzun arran kanpo honetan, olatu txiki honetan, sagraz egiten dulako. Gogorra azken luzea baita ere estropada osoa, baina azken luzea hor elkarri mokoka Donostiarrarekin. Bai, jakin dugu, Donostiarra oso ondo bukatzen daula estropak, eta beraiei irabazteko oso ondo inbar neula gauzak, ez? Bai dela gila buruak inasko jokatu dula, ez degula galdu inongo momentun, eta momentua olatu aprobetxatzeko hori aprobetxatu eta azkenen garaipena irabazteko. Aldaketa batzuk ikusi ditugu traineruan, ez da? Bai, aldaketa batzuk. Beti saiatzen zera, ez? Alden eta traineru gogeta ateratzen, ematen du gaur askarri bilela eta urrengo gunetan nola bitzen den. Zorionak, Joseba, eskerrik asko. Bale, mila esker. Joseba Munarriz, posik, pasekitela, ontzia askarra zela, eta
konfiantzarekin, eta gauza garrantzitsu bat esan behar dugu. Gaurkoa, 5. jardunaldia da. Aurten, Hondarribiak ez du utxik egin. Ez, aurten ere. Izan ditu gora berak Galizian eta azken urteetan, baina aurten ez. Ez aurten ez du utxik egin. Garaipena atzeratu da pixka bat. 5. jardunaldia arte, itxaron behar izan du, Amunarrizek bandera zentero, baina uste dut, inor, eta inor dudanean inor, zan dut, ez dela harrituko gaur Hondarribitarren garaipen honekin. Ez da gutxia horik ere. Bueno, hor doiketa batzuk egin ditu, Orbanen Osek, bere traineruan, eta ongi atera zaio, eta lehen ere esan dut, eta berriro errepikatuko dut, iruditzen zait, Amunarrizen kalearen defentsa, etortzeko horixe zuen, 31 eskutik, eta jakin izan du. Donostiarra azken luzearen, une baten segundo bakarrera jarri zaio, epailea tartean sartu da, ongi epailea, Arkaiz Diazek zuzendu du, ongi Arkaiz Diaz, eta gero, Hondarribiak estriburrera jo, eta azkenean, hori izan da, erabakigarri izan da, azkenean. Bueno, dirudien ez patroien zerrenda prestatzen ari dira, orain araudi berriarekin, 12 puntutik behera, puntuak denentza dira, eta ematen duenez, Ander Etxegoienek eutxi egingo dio lidertzari, CaixaBank sariaren lehian, hau da, Patronik Gorenari eskenitako sarian, eta horregaitik Oriotarrak mezu hori jaso eta hurbiltzen ari dira. Eta ikusten alduzu hor, Mikel, estropaleari zer daukaten, lepo inguruan, nik uste dut, errekuperatzen laguntzeko. Hala dirudi, bai. Edo toalearen bat bezala? Ez, toalea. Toalea batxo bat. Toalea bat, bai, harri egin zain, danak horrela ikusten toalearekin. Uniformearekin urdina, ez? Bueno, Etxegoien entzat ardura etzen txantxetakoa. Ez da gutxi hori. Orioren txopan arraun luzearekin,